gaur gonbidatu dugu Garazi Atxagare. Sahararen, mendebaldeko Sahararen inguruko hitzaldia emateko. Beti jarritan entzuten ditugu gauzak, ezta? Sahararen ingurua. Historia pixka bat ezagutzen dugu, baina berak Garazik kokatuko du historia, pixka bat ulertzeko gaurko egungo egoera eta abar. Esateko bakarrik, 75ean kolonia bazan, Espainiako kolonia, Espainiak galdu zuen kolonia hori, oso komplikatu bada, ez da historia, baina onartu zuen referendu bat egokia izango litzakela, ez da, egitea, erabatea. 1979an, ipentzagot, errefuxiatuak hasten direla Argeliara baten, ez da? Hori da. Eta momentu honetan, kampamento nagusienak Argelian kokatuta daude, basamortuan. Eta Garazi dela, Aitza Olizarioko kidea, eta ama euskalduna, hortan nasketa horretatik sortu zen, hortan altzalua kampamentuetan pasatu zen. Eta gero, nera berestaroan, Euskal Herrira, hemen ikasi, filologia, ingles irakaslea da, eta militante saharagoea, eta politikan be implikatua. Europako zerrendetan behoan zan, bilduki, momentu honetan kontzejala da Ormaiztegi, ez dakit nola ematen dio denbora lan egiteko. Lau ume dauzka, orduen Bien, azkeneko berriak entzun ditugunak da, martxoaren 22an pentsatzen dut, Pedro Sánchezek Marrokosekin egin zuen olako trato bat, tratu momentu honetan dago, Marrokosen, eta esan zuen Sahara planteatu zuen autodeterminaziorik ez, eta provintzia bat, autonomia guk ezagutzen dugu zardan hori, ez da? Orduen, momentu honetan Europan gauza bera planteatzen ari dien, atzo bertan, Josonari bidali segune artikulo bat, ez da? Esan ez, kritikatzen planteamendu hori, eta esaldi bat, periodistak esaldi bat esaten zuen, periodista da Ali Selmu, eta aitatzen du Stephen Zumesen Amerikar baten esaldi bat. Niretzat oso interesgarria izan dena. Ez da herrialde txiki baten etorkizuna soilik, ez da Sahararen etorkizuna soilik, baizik eta 21. mendean ze printzipio izango duen lehentasuna. Autodeterminazioarako eskubidea edo konkistarako eskubidea. Ez den dizut. Horrekin. Mila esker nerea. Ze hor dukarte gare, ozen bademora auke, nola izaten da... Bale, jakiteko. Oso ondo, mila esker, egunon, ze poza, hola, beste jende ikustea, eta ze poza, adin batetik aurreako jende ikustea, azken finen, zuetako zenbatek, historio honetatik jada asko dakizuen. Eta normalen gainera, 50 urtetik gorako jende izaten danen, oso aberasgarri izaten da neonintzako ere baita, ze asko gustatzen zen jendek parte hartzea. Hemen argiazpin ez dakiz ze balitz bezala, baino luzatu nahiko nukeola mai baten bagende bezala, tetxo goxo bat hartzen, eta ni jungo naiz pixka bate historia jorratzen eta kontatzen eta gauza batzuk aipatzen, baina gustatuko litzaiake
mesedez, edozen momentutan, aipamen badaukezuela, edo galdera badaukezuela, edo zuzenketa badaukezuela, azkenen haizu, bakoitzak dauzkene